Amaitzeko, atal honekin Jon Bernat Zubirik hitza hartuko du. EHUko lan harreman eta gizarte langintza fakultatean ekonomia aplikatuko saileko irakaslea eta ikertzailea. Eta okerez banago gaur ikerketa empiriko bat ekarriko diguzu edo oinarri izango duzu. Bueno, eguerdion. Lehen da bizi eskerrik asko. Robles Arangiz eta Iparregoa Fundazioei horrelako jardunaldiak antolatzeagaitik eta bereziki Aiala eta Edurneri egin duzuen lan itxalagaitik, ez? Sarritan gertatzen da bezala, ekonomilariok gatoz apurtxo bet, gure teoriak eta gure datuekin, nik uste dut eta Mikel Barba nire lankidea gaz batera, daro gauzaste batzuk apurtxue datuak ikusten, ez? Eta hori aurkestera gatoz. Eta bukatzeko hausnarketa txiki bat denbora badau, gero Roser eta Martinen ponentziak ikusi behar duguz, baina, bukatzeko 3-4 oinarri teorikoak baita aurreko mailan eta irten diren gauza batzuk ikuspegi ekonomiko kritiko batetik mahai gainean jartzeko. Guk egin dugun ariketa izan da Espainiako lan eta ekonomia sozial ministerioak eskaintzen duen aukera bat lan bizitzako lagin jarraitua gazteleraz la muestra continua de vidas laborales. Islatu dugu Bizkaia, Gipuzkoa, Araba eta Nafarroako langile guztiak, enpresariak eta autonomoak, kotizatzaileak izan arren kendu dugu laginatik, eta geratu gara soldatapeko langileekin. Hau da, Euskal Herriko langileriaren 4% bat bueltan, hau da, 54.000 eta 500 langile, gutxi gora bera, 1.100.000 eta 1.100.000 eta 112.000 soldatapeko langileen representatiboa edo. Alderatuta inerekin, gutxi gora bera, inen apurtxo bet gehiago dauz, ineko datua da 3 hileko bat azbestekoa, eta guk egun bat hartu dugu. Eta gure datua da 2003koa, ze hori da laginak eskaintzen dugun, 2024 eta 2025ko datuak ez daude eskura. Orduan, galdera izan da, nok kobratzen du Euskal Herrian gutxieneko soldata, eta nok kobratuko luke, abiatu gara 2005 proposamenetik, badakit hor eztabaida baita dekosiela, ez nazni hor sartuko, apurtxo dozeinean ikusiko duguna da gutxieneko soldata nok kobratzen duen, horren biztanle langilearen osaketa, eta 2005era igotzearen ondorioz, nok kobratuko zuen, zelan zabalduko zuen gutxieneko lanbide arteko gutxieneko soldataren kobratzen zuen biztanleria. Lehenengo datu hau trampatia da, hau da gutxieneko soldata totala, baino gitxiago kobratzen duen langileria. Esango duzue, ostras, Euskal Herriko langileriaren 4% bat, baino gehiago. Hemen trampa bat dago, parte importante bat dira jardunaldi partzialeko langileak eta lan egun intermetenteetan lan egiten dauen jendea. Berez, ez dutena lanbide arteko gutxieneko soldataren normatiba aplikatzen, baizik eta jardunaldi eskazak bereziki emakumeak, Euskal langileriaren emakume langileen 4% bat baino gehiago jardunaldi partzialetan daude eta bakarrik gizonen 6% ere. Orduan, berez, hau da, hemen ona eztabaidatzea dakargun datua, ez? No kobratzen du Euskal Herrian Espainiatik finkatzen den gutxieneko soldata oso jende gitxi. Eta hor, arrazoia duzue, Elatalabek, eta beste sindikatu batzuek baita ere, esaten dutenean, Euskal Herriko gutxieneko soldata bat behar dugula. Egun dugun gutxieneko soldata, biztanlerian 3%, baino gitxiago kobratzen du. Eta 1.500ko gutxieneko soldata aplikatuz gero, hor 1.006 ipini dugu, 2023ra egokitu dugu. Gaur egun 1.500eko gutxieneko soldata izango zena, aplikatuz gero izango zen gutxi gora bera 138.000 Euskal langileentzako soldata igoera bat. Eta hori bada importantzia bat, bada langileriaren 13% bat. Orduan borroka hau, abiatu dozuen borroka, da Euskal langileriaren 13% bateri soldata igotzea. Eta hori oso borroka duina dela uste dugu guk ere.
orain ikusiko dugu, apurtxo ben nortzuk diren langile horiek, ez? Eta kategoria klasikoak erabiliz, lehenengoa eta nola ez, ikusten duguna da, emakumeen pilaketa, lanbide arteko gutxieneko soldata gaur egun kobratzen duten artean, eta zabalduz gero gutxieneko soldata, 1500 igaroz gero, emakumeak gehiengoa izango ziren gutxieneko soldatetan baita ere, baina gizon gehiago sartuko ziren, hau da, baitaren neurri zentsu horretan, barne langileriaren kohesioaren aldeko neurri bat izango zen. Adinka baita ere, eta guretzat harritu gaitun datua, ez dago hainbat gazte pilaketa gutxieneko soldataren kobrantzan, egia da, erlatiboki gazte gehienak soldata basuak kobratzen dituztela, baina soldata basuak edo gutxieneko soldata kobratzen dutenen langileren artean, adin guztietako langileak daude. Horrek esan nahi du baita ere, adinka, aurrera doan inean zure lan bizitza, pobrezian edo lan oso eskasetan geratzen den, esain gazteak eta helduak eta jubilazio aurreko seniorrak edo, esaten ditugun horiek, pilatzen direla baita ere, ez da hori be, aipatzeko moduko idei bada. Banatu dugu Europar Batasuna 15, hau da, Britania Handia eta geratzen diren beste 14, apurtxue pilaketa itzeko munduko beste lekuetan jaiotako biztaleria, nola ez, horbe, lehen Xiomarak eta Txefik aipatu duten bezala, zelan nola ez, gutxieneko soldata kobratzen dagoenean, atxerriak eta ez inglesak edo frantsesak edo espainolak, baizik eta munduko periferietatik edo hegoalde globaletik datorren biztaleria pilatzen dela, ez, gutxieneko soldata kobratzen, pilaketa hori gutxituko zan, eta gutxieneko soldata 1500 igota, baita langile autoktono edo Euskal Herrian jaiotako langileen presentzia areagotuko zan, eta hori baita ere langileriaren barneko esioan neurri arrakastatsua izango zan. Eta bukatzeko bereizketa klasiko hau, ikasketa mailataz bebai, batxutan esaten da, formazio basuko edo ikasketa maila basuko langileria da soldata basuetan pilatzen dana, baina hemen ikusten dugu, ez, badauela baita, batxillerra, lanbide heziketa eta ikasketa unibertsitarioko langileria gutxieneko soldata kobratzen duena eta soldata basuak edo proposatutako gutxieneko soldata igarota askoz unibertsitario eta batxiller askori eragina izango zuen hobekuntza bat izango zen, eta hori aipatzeko modukoa da, borroka intersekzional edo sektore desberdinetako borroka bat artikulatu nahi izan ez gero, ez? Interesanteena gure ustez da sektoreka ikuste hau. Non pilatzen dira gutxieneko soldata kobratzen duten langileak eta ze sektoretan daude orain proposatzen dugun lanbide arteko gutxieneko soldata berri hori non pilatzen dira borroka horretan artikulatzeko moduko langileak, ez? Eta hor, deko zuen lehenengo zutabean oingo gutxieneko soldata kobratzen duten jendea zenbaki absolutoetan, eta bigarren zutabean badeko zuela 1.100 eta 1.500 artean, kobratuko lukeen horiek, ez? Eta zer ikusten dugu, industrietan geratzen dela jende asko ondino borroka honetan parte hartzeko edo engaiatzeko modukoa, merkataritza nola ez, lehenengo sektorea feminizatua eta hori da artikulatzeko helburu nagusia eukin barko zuen, hor pilatzen da gutxieneko soldata kobratzen duen eta soldata basuak edo gutxieneko soldata igotzearen ondorioz soldata igoera eukingo lukeen batez be emakumeak. Bulegoetan, eta hori beste sektore bat da, bulego lanetan gutxieneko soldataren igoera, nabarmen hobekuntza ekarriko zuen, gutxienez 15.000 langilentzako, osasun eta gizarte zerbitzuetan, eta gero, eta nola ez, eta hau da, aipatzeko igual importanteena, egungo gutxieneko soldata, hau da, Espainian finkatzen den gutxieneko soldata, kobratzen da benen langileen laurden bat, gaur egun etxeko langileak direla. Hau da, gaur egun dekogun gutxieneko soldata asko igo dana azken urteetan, bereziki emakume langile migratu eta aurreko mailan esan dan bezala, horren ondorio zehatzak eukingoan beraien bizitzan hobekuntza materialean, ez? Bukatzeko datuekin eta berriro hilean gutxieneko soldata baino gitxiago kobratzen duen 300.000 horietara bueltatuz, hau da, partzialitatea eta intermitentziaren ondorio soldata basuak, eta hori beste problematika bat da, ez duguna konponduko bakarrik gutxieneko soldataren normatibarekin, badeko guor sektore pilaketa, eta jende asko dauela pilatuta sektore desberdinetan, baina edo zeinean, biztanleria sektore desberdinetan soldata basuetako problematika, ez da bakarrik gutxieneko soldatarekin konpontzen,
baina gutxieneko soldata hobetzea eta bereziki Euskal Herrian gutxieneko soldata propio bat ezartzea, eragin oso positiboa eukingo zuen hainbat sektoreetan eta sektoreetako emakume, baina baita gizonen lan baldintza eta bizi baldintzetan. Bueno, eta bukatzen joateko, ja denboraz kanpo gaude, aurreko mailan eta berez aipatu da oso erraza da ekonomiatik esatea, ekonomia kapitalistak ez dute arrazoia, eta ez da egia gutxieneko soldata igotzea, lanpostuen jaitsiera ekartzen duela, ekonomia kritikotik hori pentsatzen dugu eta hori demostratzen dugu ikerketekin. Baina adibidez, gogora dezagun, Espainian gutxieneko soldata igozan lehenengo biderra, 730 bederatzireunera, garaian Pedro Sánchez, bere gobernu monokolorra, ez egona ondino koalizioan, zeukan segurantza sozial ministro bat, gizon zahar bat horrela, esan eskriban aurrekoa, eta horrek egin ban, prentsaurreko oso bat, esateko gutxieneko soldatan igoera, berez Podemosek akordioan uztartutako neurria izan zala, Espainian 700.000 etxeko langileen kaleratzea ekarri zuela. Orduan guk esan aldugu teorian hori ez dela egia, seguk demostratzen dugu soldata egotzea ez duela lanpostuak zuntzitzen, baina berak kotizazio datuekin etorri izan eta 700 langile kaleratuak izan ziren bere etxeko langileetatik. Orduan hori, problematika hori espezifikoki landu beharko zen, adibidez jardunaldi murrizketak soldatak finko mantenduz eta gutxieneko soldata igotzen bada, planteatu beharko zen etxeko langileekin ze alternatiba sortzen da etxeko lanari, ze berez sektore horretan oso pilatuta daude gaur egun gutxieneko soldatak kobratzen duten artean. Bigarren eztabaida, aipatu da baita ere lehen, da deslokalizazioarena. Ondo dago Euskal Herrian borroka espezifiko bat egotea gutxieneko soldata igotzeko, baina gutxieneko soldata leku guztietan eta denbora guztian igotzeko borroka egon behar da. Eta guretzako ona da Espainiako eta Frantziako gutxieneko soldata igotzea. Ze berez horrek deslokalizazio arriskuak gutxitzen ditu. Guk ondoan dekogun Errioxa edo adibidez aurreko mailan baita ere aipatu da, Nafarroan zailagoa izango dela. Eta ni hor ados nau julegaz, errazagoa da 83 eta 84 artikuloen bidez lortzea hau, eta ez alternatiba gisa planteatuan 150 artikulo gisa politika gintzan eta konstituzio eta estatutuen bidezko. Pero borroka espezifiko hori Nafarroan zailagoa izango da Bizkaian, Gipuzkoan eta Araban baino. Orduan, hori estrategia zuek sindikatuei, zuek eta horrengo mailan eztabaidatuko zue horri buruz eta gu adientzungo dugu, ez? Bukatzeko idei positiboak, ze borroka hau ideologikoa da eta borroka hau emoteko argumento argi eta garbiak izan behar dugu gutxieneko soldata igotzea beti eta edonon igotzearen ondorio gonak zeintzuk diren, ez? Eta hor dago, basikoa, gure momento Jon Laseras eta biok hasiera honetan, ez? 2009 salton publikatu genduen artikuluan aipatzen genituenak jada. Gutxieneko soldata kapitala disiplinatzeko era argi eta garbiena da. Hau da, kapitalistek ez dute borondate honez, zuek sindikatuetan dakizue ondo, kapitalistak ez direla mugitzen fede honez. Orduan, gutxieneko soldata bada aukera ezin hobea inbertsioak eta ekonomiaren produktibitatea eta hobekuntzak inposatzeko. Soldata hori pagatzeko hobekuntzak uztartu behar dira produkzioan. Bigarrena, eta gure datuan ikusiko dugu, gutxieneko soldata igotzea langileriaren barne kohesioa, ez? Auge reakzionario dekogu, gure ateetan dekogu neofasisten diskurtsoa, eta gutxieneko soldata da borroka honetan oso eraginkorra dan neurri bat. Batez be, langileriaren barne kohesioa gutxien kobratzen dutenen igoera ez bakarrik migratuen, baizik eta autoktonoen edo zein Euskal Herri langile osoaren gutxien kobratzen dutenen egoera hobetzea, barne kohesioa eta langileriaren elkarbizitza hobetzeko aukera moten deu eta datuan ikusten da, ez? Egungo gutxieneko soldata oso pilatuta daude langile migratuak, baina gutxieneko soldata igonda, beste sektore eta beste biztanleko parte batzuetara llegako zan hobekuntza hori. Eta hori ona da borroka frente zabalak edo borroka klase ikuspegi batetik eginda. Bukatzeko, eta hau baita aipatu da aurreko mailan, gutxieneko soldata igotzea bada ekonomia pizteko eta gutxieneko soldata bada kontsumo eta ez kontsumo merkantilizatuaren, baizik eta tokiko kontsumo eta baita enpresari txiki, autonomoentzako zerbitzu, erreparazio eta abarreko zerbitzuetarako eskari agregatua igotzeko aukera bat, ez? Eta horrek badu baita eragin
oso positiboa, ekonomian, da, enpresariak edo bere zinzankak etortzen direna esaten gutxieneko soldata langile eta sindikatuen betikoa dana, guk kontrajarri aldo guz argi eta garbi ekonomia hobetzeko eta ekonomia danontzako hobetzeko aukera ekartzen dagoela. Orduan, bueno, bukatzeko, eta aipatu du Jabik baita ere, gutxieneko soldata ez da bakarrik kobratzen dutenen onurarako. Gutxieneko soldata harreman sindikaletan, gutxieneko oinarrizko prestazioetan eta abarreko politikan erabakitzen diren arloetan aukera da, baita oinarrizko erreferentzia da, eta hortik gora, ez? Negoziatzeko aukera ekartzen du, eta bueno, horrek borroka sektorial eta intersindikal baterako aukera oso importanteak ekarriko du.